Bueno, heldu zaigu urriaren 17a, da heldu zaigu euskararen jatorriko biltzarra. Aurtengoan, biltzarra eskaini nahi izan diogu iberierari. Euskaldunok eta iberiera du gure biltzarra izenburu. Eta, bueno, asterako hontan labur bilduko dut biltzarraren programa zein izango dugun. Asteko eta behin, Jaime Albillos kide zenduari bere oroimenean sarreratxo bat egingo dugu. Eta gero ja hizlariekin hasiko gara. Karma Jimenez Huertas, hizkuntzalaria, iberieran ordu asko emana, berak egingo digu aproximación a la escritura ibérica, ¿por qué no se ha descifrado propuestas metodológicas? Izeneko saioa emango digu. Ondoren, inizituak talde bat da, emakumez osatutako talde bat, eta beren, jomuga ere iberiera dute, gero beraiek Can Rodon del Horteko Tortzela. Hori da beraiek landuko duten gaia. Atxeden alditxo bat egingo dugu, eta ondoren Antoni Jakemot bideo batean ikusiko dugu, eta berak los nombres de los números en íbero revitalizan la teoría ibero-vasca. Hori da Antoniren proposamena. Antoniren ostetik, etorriko zaigu Josu Naberan, eta bere azkeneko liburuaren inguruan arituko zaigu. Euskera dantzara iberiera euskararen arabera. Ondoren, atxaldeko 4etan edo, mailingurua. Euskaldunok eta iberiera, gure biltzarraren izenburua. Mailinguruaren ondotik, Patxi Alainak iberiera Euskal Herrian Azkona eta Arnaizen lanetan oinarrituta. Patxiren ondoren, Jesus González Artabe eta Marian van der Sluis Tisserant. Hauek, la lengua del Sahara Verde emango digute ezagutzera. Bikote hauen ondoren, Josu Urresola Atxak bere hizkuntzaren nondik norakoaren teorizazioa jakinaraziko digu. Zaratatik hitzera egindako bidea. Josuren ondotik, Xabier Renteria, eta Xabier Renteriak maigainean jarriko du Federico Kurbit eta euskararen jatorria, garaldea eta euskara guantxera parekotasunak. Eta arratsaldeko saioak ja bukatzeko eta gure biltzarra ere bukatzeko, Gontzal Fontaneda eukiko dugu, Iruña Beleia lehen, orain eta gero. Hau izango da,
gure gaurko biltzarra, gure gaurko emanaldia. Bueno, hasteko eta behin, zergatik Iberiera? Zergatik Iberiera? Bueno, Iberiera hizkuntza bat da, hizkuntza bat gehiago. Bere izena ez dakigu oso aproposa den, ze Iberiera esan da, antza denok uler dezakegu, Iberiar penintsulara mugatzen garela, baina Iberiera bada Iberiar penintsulako mugak gainditzen dituen hizkuntza bat. Akitanian barrena, hainbat eta hainbat aztarna agertu dira, eta orduan, joan beharko ginateke Rodano ibaiaren ertzetara gutxienez, gure Iberiera hau zabaltzera. Orduan, izenaren egokitasuna etorkizunak esango du, baina ez da Iberiar penintsulara mugatzen, zabalagoa du eremua, eta zabaltasun horretan gure Euskal Herria iparretik, hegotik eta barrenean bertan ere ukitzen gaitu. Orduan, zergatik? Alde batetik horregatik, eta beste alde batetik hizkuntzalaritza ofizialak euskerarekin egin duen bezala Iberiera antzuraren bazterretan utzi nahi du. Hizkuntzalaritza ofizialarentzat Iberiera ez da gai eroso bat, eta horren lekuko hemen bertako hizkuntza bat izanik, Iberiar penintsulako hizkuntza bat izanik eta Akitaniako hizkuntza bat izanik, nolatan ez daukan inolako presentziarik gure unibertsitateetan. Gai tabu bat da, deserosoa beraientzat, eta nire ustetan gainea beraiek muntatuta daukaten dogma tingladu hori hankazgora jar dezaken gai bat da. Beraz, ez zaie komeni Iberiera sakonki aztertzea, Iberierari eman beharko litzaioken lekukotasuna ematea, eta saiatzen dira nondik eta handik iskin egiten eta bazterrean uzten. Esan bezala, euskeraren gure lur eremu hau Iberierak inguratu egiten du, inguratzen du hegoaldetik, inguratzen du iparraldetik, eta inguratzen du ere ekialdetik, eta gainea gure lurretan baditugu Iberieraren aztarnak. Nafarroa garaian baditugu Mendigorrian, Erriberrin, Iruña Beleian ere zerbait agertu da. Orduan, nola esan, hizkuntza auzokidea da, eta auzokidea izateaz gain senideko esango genuke. Aztarna askoren zantzuetan sumatzen da euskeraren eta iberieraren arteko ahaidetasuna. Orduan, hori da gure gaurko biltzarraren gaia, Iberiera,
eta, saiatuko gara, dauden bazter horietan argi pixka bat egiten. Bai?